gabe, Portugalete korrika kulturalak antolatu duen Gamergela egitasmoan. Gaur honetan, jokoak euskeraz, hitzaldiak eta Stepmania txapelketa. Guazen etorri gurekin da, Pipitapa! Heldu dira! Trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herri zerri gara. Aekako irakaslea, ez da? Bai, kontago zu, zergatik, erabanki duzue horrelako herritasmo bat duzue? Argi dagoena da, askotan ere burua dela, euskarara ez eta askotan igual, asko egiten zaigu, aizialdia erlazionatuta dauden, hainbat eskaintza egitea. Orduan, aurten horretarako dugu agian horrelako eskaintza seguruena, jende horrekin dagoen apur bat, orotzea batzuk aurtengo korrika batzuk ideiaren egindoa. Bat duten irdoa dezu, nola da? Kontua da, askotan jendeak pentsatzen du euskara jokoak izan daitezke medio on bat, euskarara hurbiltzeko modu positiboa. Bai, zergatik ez, edozein gauza izan daiteke. Askotan gertatzen da, euskara hori bakarrik erabiltzen dela testuinguru zehatz batzuetan eta ezberdinetan hizkuntza bat guztiona eta arrunta erabilia izatea nahi badugu, txoko horietan izaten jende hori ere eskaintza bat euskara espezialistak, biburuko aktivistak, bihotzaren ilusionistak, bidera atera gara, herri zerri biriko gara. Izan bat, egin bat, batzuk eta baldin bat, gero bat, bat eta batzuk gara onara, euskara bat mundu bat. Izan bat, egin bat, batzuk eta baldin bat, gero bat. Bueno, korrika euskararen erabilean mugitzeko aktibo garrantzitsua dela dakigu, deiba jaso genuen korrika kulturaletik nahi genuen parte hartu, gure egiten dugun lagun hau erakusteko, eta dudarik gabe ez izan genuen, gure lana erakutsi gara dago, baina korrikarekin elkarlana egitea zer. Zer egon da egunetan, zer egon da? Bueno, karri dituguna izan dira bat gure euskaratu ditugun polazak, ez? Azken finean, alde-aldetik dauzkagunak dira retro polazak, aspaldiko polazak, euskaratu genituenak. Gero, euskal berriagoa dena break polazak dukagu, eta azkenik moduan ikustela izatena, dantzakoa Stepmania, kontra giduran jarri eta dantzan egiteko ditzeko. Txapelketaren eta? Bai hori, Stepmania txapelketa txikia egitea pentsatzen dugu, azken binean etorrian peleaki, eta puntuazioan arabera pungo da, eta gero lau aukeratuko dira, lau puntuazioan una dauzkatena, lau horiekin semifinalak jokatuko dira, biren aldean, eta gero final handia izango da, korrikako bestearen. Eta sari txikia dugu. Yeah.
Irabazlea agurtzalea!